etorri gara Iberdrolara, azken batean Iberdrolak konektako gatazkan, lan gatazkan duen arduragatik, ez? Ba, argi daukagulako egun Iberdrolak ez baluke nahi kaleratze hauek ez lirateskelako ematen ari, eta orduan ba, argi eta garbi eskatzen dioguna Iberdrolari da, bengoz eramaten duten enplegu suntzik eta honekitan bukatzeko, eta bengoz bere ardurak ere maigainan ipintzeko. Alere orain ikusten ari gara zein da Iberdrolanen erantzuna, ba, polizia bidali eta bueno, bilera bat eskatu dugu, baina ez da inor bajatu gurekin biltzera, eta horregatik bueno, pues argi daukagu borrokan jarratuko dugula kaleratze hauek gelditu arte, eta modu berean ba bueno, egosegreban dauden gure bi kideei babes guztia helarazteko ere, ezta?